Usirikan ugaritutzen, dihu azkidala lanak, eta aztutzen dirala noizbait, izkribatzen ez diranak. Liburu hontan jarri nahi ditut, gogoratzen zaizkidanak, gaur edo bilar nere semiak, ikasi ditzaten danak. Egon ohi dira gordiak, loriak. Nik nahi dut bilatzen saia, usaia. Eta aurki leike errez, berez, nola dakarkilen legez, loriak, usaia, berez. Zenbat gauza on munduan, txokuan dago, lartian galdurik, azturik, eta gelditzen dirala ala, ez ditzagun utzi bada, txokuan, azturik, ala. Sasipietan egonak, gizonak, diamante eta urrien, lorien, antzera, ohi dira izan. Gisan. Ai, zenbat ote dabiltzan, gizonak lorien gisan. Arek, bazekilen asko, moldezko eta esku izkribuetan, letretan. Eta hura zan euskera, bera, argatik nahi dut atera, moldezko, letretan, bera. Agur nere osaba, taparientiak, adio adiskide, talagun maitiak, pena ematen ditzuek, utzita joatiak, berriz etortzen banaiz, ez itxiatiak. Nere iloba egin bazaizu, Amerikara joan naia, desio dizut izan zazula, guztiz viaje alaia. Ara joatian eiten bazaizu, onera etorri naia, errekalden zai
Pello Mari Otaño Errekalde baserrian jaio zan, bersolari artian, berso giro erabatekuan. Atxona, bersolaria, Errekalde zarra. Osaba ere bai, Jose Benardo. Ta gainerakoak ere denek daukate bersoren bat gogoratzen dana. Errekalden bersolaria ateratzia etzan kasualidade, eta Pello Mari oso ume hasi zan bersotan. Arazo bat zuen, ahotsa falta. Eta horrek, bere bersolari izaeran izugarrizko garrantzile izan du, horrek bultzatu baizun neurri batian bersuak idaztera. Eta horregatik iritsi zaizkigu guri. Dana dala, bere bizitza gehien markatuzuna beste kontu bat izan zen. Atzerria. Atzerria eta herri mina. Bizitu zen 53 urtetan 3 aldiz joan zen Argentinara eta 2 aldiz bueltatu. Herriminak Euskal Herrira begira edukizun eta bere bersotan oso nabarmen ikusi liteke zenbateraino mate zuen beria zan guztia. Etxia, familia, jaioterria, euskera. Pello Mari Euskal Herritik oso urruti bizi zan, baina bazun hemengo berri. Badakigu gutun bidez hitz egiten zula etxekuakin. Eta badakigu baita ere Osaba Jose Benardo eta bileak bersotan idazten zilotela elkarri. Osaba hiloen harremana berezia zan. Dena kontatzen ziren elkarri eta bersotan. Ondorengo sailean Pedro Marik datu argigarri asko ematen ditu. Badakigu bi senide bizi zirela Argentinan. Badakigu gaixorik ibili zela, eta badakigu Osabari nolako miresmena zion. Eta badakigu munduan gehien gustatzen zitzaion lekua zein da. Amerikatik Osaba Jose Benardori bialduak. Zortzireun larogei eta bederatzia da aurten, horra hogeita 12 urtek nola harrapatu nauten. Nil beltzaren 26an Rosario Santa Fen, ere Osaba barkatu bezait isilik egon ba naizlen. Rosariotik Cordobaraino Jose anaiaren gana, joan da izan naiz 4 hilabetez bizina jagera mana. Osasuna eta esperantza zan aruntzian eramana. Oso estutik eskapatu naiz ila galdu nuen dana. Aparte bizitukinean bilok denbora luzian,
asko du jakin nahi du benian pasadedan gurutzia Jose Leoni bialtze joten papera irakurtzia nunbait betigo erori ez da noizbait jarri ginen zutik baina biziro gaizkin ebilen burutik eta petxutik Mikelak eta Juan Marik gero deitu zidaten etxetik Errosarion sendatu naute han sortutako gaitzetik Guk gehienian gabiltza hemen esna ere ametxetan beti pentsatzen berongan eta Euskal Herriko gauzetan askok dionez bizigera de txitoki aberatsetan baina ez dago donostiarik gure lurrian bestetan Donostiako ziudadia irutxuloko urila etxian zuen erligonena jainkuari xurila hartzen diranen alaitzalia gazte guztien nobila zerua zer dan ez dakit baina zuzeran ere gloria urruti zaude eta zaila da ni zugana iristia horren beste nahi dizun batentzat ze bizi modu tristia alai bide bat bakarra daukat ametxetan sinistia zu ikusteko noiz nahi askidet nere begileak istia alai bide bat bakarra daukat ametxetan sinistia zu ikusteko noiz nahi askidet nere begileak istia Jarraian, bi berso sail kantatuko ditugu. Bileak ere oso ezagunak dienak. Lehenengua, txepetxeari buruzkoa. Pello Mari Otañok zerbaitetan maisua bazan, hizkuntza eta bersuaren teknika dominatzen zituen oso gutxik bezala. Eta ondorengua da horren adibidea. 5 bersotan azaltzen ditu txepetxearen itxura, ohiurak, jokaera eta grazia. Deskripzioan maisu lan bezala hitz egin izan da berso horietaz. Eta gerora, bersolari askok eta askok aztertu dute segidan kantatuko dugun sail hau. Txingurria eta erlia asko aztertu diran piztilak omen dirala dio.
Oie bideak batera aina, eakusten omen du txepetxeak. Askotan esan izan dute gizon ikastun argileak, nola pistileak izan litezken gure erakuslarileak. Erlia da bat aipatzen dana, oizerlan harrigarrileak, jartzen dituzten gure aurrian honek eta txingurrileak. Txepetxeak berriz erakusten du hainbeste nola aikbileak. Euskal lurreko txoriletan dan txikitsuena da bera, gaztain kolore bakarrekua nahi bada ez da ederra. Begi argileak buru xampala, moko jentia aurrera, gorputza motxa hankalaburrak, xaltokako ibilera, xalapartako egalarila eta kantari ergela. Txotx batek aixa jasoko luke nola karga gutxi duan, baina gustatzen zaio jartzia adar sendo xiakuan. Amildu arren ez leike galdu dakielako eguan, baina arkitzen baldin bada ere burnizko aldamiluan. Hiru lau aldiz xanpatutzen du seguru ote daguan. Berrilean lenda biziko kabila txepetxarena, azaldutzen da ta ezaguna koroldillozkua dena. Arbol gerrilean untzat artian du lekurik maitiena, ta gizon askok ikusitzian irispirian daguena. Esan ohi dute ze konfiantza txorixerronek duena. Ta edo zeinek esan lezake berari begiratzian, arretarikan ez da dukala egin lehioken gaitzian. Ez idurilean arkabilari beste zulua atzian, egiten dio handik joateko aurrekua tapatzian. Erakutsiaz pentsatzen dula nola atera sartzian, ez idurilean arkabilari beste zulua atzian, egiten dio handik joateko aurrekua tapatzian. Erakutsiaz pentsatzen dula nola atera sartzia. Atzerrilea da gai bat, oso presente dagona Pello Mariren bersotan. Atzerrilea eta herrimina. Ondorengo bersuak kontatzen digute min hori nola sosegatzen zuen otaino.
Argentinako panpetako paisajea, bakardadea, eta Pellomarik han egunero izaten zuen pentsamendua eta ametsa. Alegia, egunen batean, Euskal Herrira bueltatuko zala, bere ezurrak hemen ustera. Argentinako txabola aurreko onbu arbola eta zizurkilgo etxe aurreko intxaur arbola konparatzen ditu. Amerikako panpetan. Euskal Herriko lur maite hartan jaio nintzan baserrian, itzal haundiko intxaur arbol bat dago gure atarian. Haren ondotik irten da noiz nahi maldako gaztainarian, edo sagarrik onenak jaten Luberriko sagaztian. Arbol tartian bizitu nintzan azte denbora guztian. Denak utzita etorri nintzan, lurrau ikusi nahi nuan, aritz tantaiak pagolerdenak nola ez izango guan. Orain hartzantzan Ameriketan, arrantxo baten onduan, eguna pasa larrian eta giratzen aizen orduan. Nere begileak gozatzen dira aldameneko onbua. Hainbesteraino tristetutzen naiz ere muzabal hoietan, arbolak mendi eta errekak falta diran zelaietan, nun etorrita eseritzian onbuzarronen zainetan, edo igota ostotartian bere adar bikainetan. Ene amatxo nik nola esan zenbat gozatutzen detan, txabolondoko onbulazana maitatzen zaitut gogotik, eta pilotza erdibitzen zait guatian zure ondotik. Nere burura ekartzen dezun oroimen gozuagatik, zure itxura ikusi nahi dut, ez dizut eskatzen frutik. Ni hemen bizi naizen artian, arren egon zaiezutik, nere lagunik maitatuena onbulazana zuzera, argatik nator zure kolkora, ni malkuak isurtzera, iduriturik naramazula, atariko intxaurpera, beti izango zaitut goguan, baina joan nahi detostera. Euskal lurreko arbolpe hartan nere ezurrak ustera, iduriturik naramazula, atariko
aurpera, beti izango zaitut goguan, baina joan nahi detostera. Euskal lurreko arbolpe hartan, nere ezurrak uztera. Espainiako imperioa ilea desagertua zegon garai hartan. Hego Ameriketako kolonia guztik galduta. Azkena, Kubako kolonia galduzun Espainiak. Euskal Herrian berriz, bestiak beste, foru historikoak, eskubide historikoak orduantxe kendu berritan, sentimentu abertzalia edo independentista esango benduke, indar hartzen ari zan. Eta euskera eta euskaldunan prestigioa handitzen. Garai hau eztabaida garaia da. Euskaldunan artean ere zatiketa handia zegon. Eta honek erabat harrapatu zuen Otaño. Orduan, garai hartan, zer esan handia emantzun bat, euskaldun bat, Miguel de Unamuno izan zen. Unamunok zion euskaldunak izan behar zutela Espainiaren gidari galdutako lekua berreskuratzeko. Eta berea da esaera euskalduna naiz eta harro nago. Baina aldi berian Unamunok zion euskerak desagertu egin behartzula. Unamunok bota zituenen artean, agian ospetsuena honakoa da. Bilbon poesia sariketa batzuen inaugurazioan, Unamunok esan zitunak Euskal Herria aztoratu zuten, eta baita Otaño ere. La mejor lengua es la propia, como la mejor piel, la que con uno se ha hecho. Pero hay para muchos pueblos, como para otros organismos, épocas de muda. En ella estamos. En el milenario euskera no cabe en el pensamiento moderno. El vascuence, hermoso monumento de estudio, venerable reliquia, noble ejecutoria. Enterrémosla santamente. Maixu bari. Esa era zarra da inoiz jakintzubak, egin oi dituztela txit gauza txatxubak. Zailak dira bildutzen ondrata protxubak, nola ez du pentsatu hau gure maixubak. Euskerari fidel, ipinitzen diguzu bekozkuak oidel. Asko
duzun urria, ta bestien ganako guztizko tirria. Beraz horren zitala da Euskal Herria, hain txartzat aldaukaztu zere jatorria. Ezagun da herritik urruti zaudena, ez da gaitz euskaldunak eskatzen duena. Baizik izan dedila ongi mundu dena, ta utzi deigutela ostu zigutena. Gutxik letzen duela euskeraz targatik, izkribatutzen dezu erderaz gogotik. Guk ez da zuk badezun maitasunagatik, edo kalte gehiago egitiagatik. Jakinik orkuak zetirri dabilkiten, behin ere ez dutelako egirik jakiten. Ez zinean nekatuko lan oiek egiten, ez bazinak gaurdaino Bilbaotik irten. Bilbaotik irten da Salamankaraino, noraino, joan zera dezu Miguel noraino. Gu etorriagatik Amerikaraino, uste dut gertuago gaudela zu baino. Gu etorriagatik Amerikaraino, uste dut gertuago gaudela zu baino. Zizurkilgo Otaño bersolarian bila hasita, sail ikaragarria azaltzen da. Ez da Pello Mari Otaño bakarrik azaltzen. Bere garaian oso famosuak izan ziren Pedro Errekalde, Pello Mariren atxona, edo Jose Benardo. Pello Mari gain begikua zun eta hainbeste aipatzen duen osaba. Txirritarekin eta pelorrotarekin asko kantatua. Beste senidiak ere denak ziren bersolariak. Eta horren adibide bezala jarri dugu ondorengo sail hau. Pello Mariren anaia Benardok jarriak. Gai batzuk badia inoiz moldez pasako ezpianak. Etxego liskarrak, senide arteko xestrak, 5 berso dira ondorengo salian. Hernanin pasia, Benardo Otañok jarriak. Oskorrak ziran
pausajez azkarrak, esaten zutenian genioz kaskarrak, etxe bat utzi zinen testamentu zarrak. Ez zituzten atera buruzkide txarrak, ez zituzten atera buruzkide txarrak. Etxia tokatuta, gero ondorian, bileak aurkitzen ziran, asmo bat berian, erdi banatutzeko jarririk idian, anai zarrenak goien, gaztiena bian. Azkenian horrela konformatu zian. Azkenian horrela konformatu zian. Anai zarrak audio bere fantasilean, nikoien bizitzen nauk inere azpilean, zurruta ez dabilkik motel eskasilean, mozkorri getzai pasa joandan aspaldilean. Arrastaka horrabil itxura gaizkilean, arrastaka horrabil itxura gaizkilean. Ni mozkorra naizela, baldin badeizkileok, nahi nikek lehen bezala gelditzia bilok. Nere partian eztik agindutzen inok, su emateraniak jakin dezan gehiok. Ire alderdiari nahi dekena eliok, ire alderdiari nahi dekena eliok. Zu eman zilion eta antziran artiak
batu ere, nik nahi aina zaldiz. Janedan haren faltik ez, osasuna berriz, aita bizi modu hau Donostian izan balitz. Eta hementxe bukatzen da gure gaurko viajea. Pello Mari etxera bueltatu zen, bigarren aldian. Errekalde baserrira joan zen. Iloak ekin zion bersotan baserriko ataritik, eta osabak barrutik, atia erdi irikita zela, erantzun. Pello Marik etzun aztua osabak ze agindu zion Argentinara abitu zenien. Alegia, bera jaio zen etxeko oia zai izango zula. Baldin osaba ta ez baldin badu eiteko haundien bat hor gizon
pasa dira. 100 urte pasa, eta nitaz goatzen zeatela ikusi dut. Poza ematen dit ikusteak, neri buruz hitz egiten dela. Poza ematen dit ikusteak, zizurkil herriak indartsu segitzen dula. Poza ematen dit ikusteak, zizurkilen herri giro ederra dagola. Guk amesten genuen herrilea, hizkuntza berrilea matxe dituzuela. Poza ematen dit ikusteak, neri buruzko liburuak idatzi direla. Hoietako bat oantxe atera berria. Nere burua ikusi dut. Eta aita, eta ama, senideak, ilobak, osaba. Nere familiakoak ikusi ditut gaurko afarian. Eta ikusi ditut nere bilobak, Argentinatik etorriak. Nik ezagutzen ez nitunak. Amelia, Susana Ardanaz, Txuri. Eskerrik asko zuri, eta zuei, eta denoi. Lan hau egin dezuten nahi. Eta poza ematen du ikusteak bukatzeko. Nik azkenetakoa idatzi nun olerki bat, liburu hontan idatzile dagola. Uste dut ez dela askotan kantatu izan. Eta omenaldi hau eskaini didazuenez, nik ere zuei omenaldi bezala olerki horiek kantatzea pentsatu dut. La Baskonian argitaratu ziren 1908an. Jose Rufo Uriartek eskatu ziren langostari buruz olerki bat egiteko. Langosta zomorro bat da, matxin saltuan itxurakoa, martin saltuan itxurakoa, mundu guztikoa, baina Argentinan behintzat oso ugaria. Eta pila honditan ibiltzen dana. Sarraski ikaragarriak egiten ditu hango soruetan da. Me ha salido muy a mi paladar, idatzi nion Uriarteri. Martin saltuak asko dira, baina ez euskaldunen eskubide urratuak gaina. Doinuan zeintzun ez nun ondo gogoratzen, eta gaurko moldatu egin dut. Bi musiko haundi hauen laguntzarekin. Galdetutzen didazu langosta zer dan, eta nik aditzera nahi dizut eman jakin dezazun. Pixti edo zomorro hoien izaera, baina ez dakit ongi zure galdera nola erantzun, zure galdera nola erantzun. Asian da Afrikan indar daukala, eta Europan ere agertzen dala diote baina. Ez deritzate guzkilearen azpilean.
izan litekianik, mundu guztian hemendan aina, mundu guztian hemendan aina. Manaren ondorengo piztik kaltarrak, euki zituen Moises ta Israeldarrak ikaratuak. Egipto eltxoz betezan Sodoma malko, baina hemen gehiago dira de askoz Martin saltuak, dira de askoz Martin saltuak. Mingainez ez ditxubak, baina bilotze, lagun urkoa gaizki jartzeko pozez gaur zen badago. Ezin konta litezke jende gaiztua, baina oraindik dira Martin saltuak askoz gehiago, Martin saltuak askoz gehiago. Atilaren gudari uno zarpila, bezela datoz oiek zerbaiten bila amorratuak. Ta ezin sinistu leike ikusi gabe, nola eken dira den jaun eta jabe Martin saltuak, jaun eta jabe Martin saltuak. Zarrak etortzen dira txakotik onuntz, eta jartzen dituzte hainbeste arrautz kabiratuak. Zeinak laister somorro sortzen dira den, ala ugaritzen dira lehenak hilarren Martin saltuak, lehenak hilarren Martin saltuak. Gauza ugariagorik ez dala izan oi, bai gehiago dira oraindik gure arrazoi oinperatuak. Esan dut konta ezinak dirala baina, ez dira euskaldunen arauak gaina Martin saltuak, arauak gaina Martin saltuak.
Hitzak ez dakizkigun, intentzioak zuzenak, ia zerbait ematen duen dadukagun bertso zenak. Ordu betean pasa ditugu, unerikan gozoenak, lehen prestatuak entzun ditugu, eta orain datozenak. Lehen prestatuak entzun ditugu, eta orain datozenak. Etortzen dala joango dala, zuk eman dezu abixu, bapatekoak otainoren ganere bazun nahiko pixu. Einaut Agirre hemen holtzan, azkenik jardun da maixu, trajearekin etorri baino korbata ahaztu zaizu. Trajearekin etorri baino korbata ahaztu zaizu. Gorbata gabere polita, bere gorputz aldartea, arg bukatu du eta guk orain egin nahi geure partea. Baina bersotik bersora ona da, txalo jotzeko tartea, ez da normala eskuotzak inorretxera joatea. Ez da normala eskuotzak inorretxera joatea. Eskuk berotu behar dira bai, zergatik egon perezan. Otainok berri zenbat alegin Euskal Herrian defensan. Euskera eta Euskal Herria hilko zirela ustezan. Gu bizigera eta langostak oraindik ez gaituzte jan. Gu bizigera eta langostak oraindik ez gaituzte jan. Izjokoakin sortu liteke, hemen 11 endredo, obelitzake gauza denentzat izen berdina balego. Hemen ez gera sarri egiten, noski langostan bezero, ta beste zerbait pentsatzen dugu langosta esan ez gero. Ta beste zerbait pentsatzen dugu langosta esan ez gero. Langosta asko ez zuen jango, naiz lana egin ondradu. Egoerare alakoa ta politikaren esklabu. Garai hartan guretzat bazan, magina bat eskandalu. Gaur egunean zer esango zun burua altxeako balu. Gaur egunean zer esango zun burua altxeako balu. Seguru asko etzun izango, ez pentsamentu berdina, gauzak aldatzen gizarte honek egin baitu alegina. Eta gainera matxin saltoan, konparak eta jakina, makar galantak izango ginen Martin saltoak bagina. Makar galantak izango ginen Martin saltoak bagina.
Aixe Bastian berso kantari, beti zer horri gaur juez, pentsatzen nago hitz bakar bate ez du botatzen aldrebes, ta otainoren metafora oik, gaizki datozkizu berez, zu Martin Salto etzera izango eta txepetxa ere ez. Zu Martin Salto etzera izango eta txepetxa ere ez. Zerrarraiotan hasia zera, konparaketan peskisan, bera sarritan babestu oizan zugaitza hundian gerizan, eta bakoitzak bere lekua izan behar du bizitzan, txepetxa ez nintzaden izango, onbua izango nintzan, txepetxa ez nintzaden izango, onbua izango nintzan. Seguru ala izango zinean, hori gauza derrigorra, baina zuaitze gizaten dute komeni eztan zigorra. Onbua nola izango zinean, azaldu beharko horra, oaindik bere izten ezpadakizu pagoa eta intxorra. Oaindik bere izten ezpadakizu pagoa eta intxorra. Barka irazu ondo esana, gaizki ez hartu mesedez, nik Martin Galak nere kasaka erabiltzen ditut errez, eta jendea jakin nahi nuen, arretaz egon entzunez, jakin nahi nuen ia deskuidozo hartzen ziren edo ez, jakin nahi nuen ea deskuidozo hartzen ziren edo ez. Mujika beintzato hartuko zan, bere memori finian, besteak ere jabetu dira horren modu gordinian. Zu kantatu bai egiten dezu, aixa txepetxa gainian, baina sekula jarri altzera aldamiluan gainian. Baina sekula jarri altzera aldamiluan gainian. Aspaldi xamarrik hasi nuen, segurtasunan eskola, nola alturan jarri ezkero, berotzen zaidan odola. Aldameioan jarri izan naiz, esan da ez zaitakola, erortzeko arriskurik gabe bera lurrean dagola. Erortzeko arriskurik gabe bera lurrean dagola. Arriskurikan gabe aldala, zabiltz gero talasaio, jende aiere hemen goitikan begira jarri natzaio. Josin hor nunbait ibiliko da, aspaldin 11 saio, ta ametxetan hasten danian otainoa saltzen zaio. Ta ametxetan hasten danian otainoa saltzen zaio. Hemen josin da beste batzuek, saiatu dira lanean, mende hurrena behar bezala antolatzeko planean, naiz eta ametxe egingo zuten, erdilotan zeudenean,
Ametsa beti politena da egi bihurtzen denean. Ametsa beti politena da egi bihurtzen denean. Eta gozatu egin behar da, olako edertasuna. Jendeak gogor lan egin baitu ez da ibili zer suma. Julianek ere kezkagarritzat, jende aurreko jarduna. Oraindik ere etzaio pasa atzoko estuasuna. Oraindik ere etzaio pasa atzoko estuasuna. Atzoko peta iluna omen, ta gaurkorako argitu. Atzo ez zuen lasaitasuna afalondoan aurkitu. Baina paseak pasea daude, Julian lasai gelditu. Ondo egiten dan gauza denak arrastoak usten ditu. Ondo egiten dan gauza denak arrastoak usten ditu.